Gernigalumoko udalaren laguntzarekin, BBK Bootcamp izeneko ikastaroa aurkeztu da Maria Agirre aretoan. 3 hilabetetan programatzaile informatikoak burutzea da ekimen honen helburua. Izan ere Euskal Autonomia Erkidegoan 2017an bakarrik 300 informatika programatzaile behar izan ziren. Jon Sinde, Bootcamp ekimeneko bozeramaileak xehetasunak. Bootcamp da 3 hilabeteko kurtso bat, non web programazioa irakasten dugu. Han ikasleek web programazioaren arlo guztietan trebatuko dira eta lan egingo dute, bai benetazko proiektuekin, bai egunero guk proposatutako ariketa eta proiektuekin, eta, bueno, azken finean, zelan ikasten da programatzen? Ba, programatzen eta egunero, bai, pizkat teoria egiten dugu, baina batez ere praktika. Guk nahi duguna da haiek praktikatzea. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan eskaera handia dago. Gutxi gora bera, pasan urtean egon ziren 200 edo 300 lanpostu bete barik. Enpresek bilatzen dute programatzaile edozein motatakoak. Bai, web programatzailea edo, bueno, azken finean programatzaile hutsak bilatzen dute. BBKak finantzatutako 3 hilabeteko ikastaro intentsiboa da. Datorren urterako kalkulatzen da Europa mailan 1 milioi bat lanpostu berriak sortuko dira. Kurtso hau beste ikasketekin bateragarria da eta ez duzu zertan informatika ezagutzarik eduki behar kurtso honetan edo kurtso hau egiteko. Así que anima zaitezte. Hurrengo deialdia apirilaren 29an hasiko da eta bbkbootcamp.comen daukazue informazio guztia.